Vale. Kaixolat. Ez eukene, kaixolat. Ongi etorri, eh? Eta barkatu, barkatu. Ez que izan dugu, nik uste dut zela pixka kaosa entre ingileraz egin behar genuela. Bai. Itxone? Ikusi zaituztet, gainera, ni ez naizo hartu pantaian nengoela. O sea, aceptatua nengoela. Orduan, karo, zuek euken euken eta ni ba... Maira begira, kaskoak begiratzen. Claro, es que... Performance. Bai, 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 pizka jaleo, barkatu, barkatu. Bueno, bueno, zer modu zaudete. Hori, vale, adoz, adoz. Garrantzitsuena. Agian aurreko gonbidatu behi ez diegula galdetu gondelako urduri alde batetiken Marielaren gatik eta gero ingelesez egin behar genuela bagenekielako. Igual ez daki, igual ikusentzulek ez dakite, baino gu biok gaur goizean egon gea deustun itzaldi bat ematen eta gero honekin, eta kago gaude goizean egon gea en plan gauza importanteak esan nahian eta oain ere pixkat espabilatuta mantendu nahian, eta hori da kristen agotamentu mentala. Orduan, pues gore gaude bezela. Superpozik eta superemozionatuta, baina joder. Puf, eta orduan, pues horrek ere eragiten du. Bueno, hori behintzate engantzatuta nahuzue, horra bi gadi egon naizelo direkin, no? Javier, eta bueno, kompainoarekin, entzuteko gogo zenentu da pitekin, Olatze eta biok ibili gara hor WhatsAppetik esatari lanetan, pixkatu komentatzen, eta oso gustora, eta eskertu da, eskerrik asko gonbidapenagatik. Ze guai, ze guai. Esango dugu, pues lehengo ongea ikasleekin, bale? Estatu batutako ikasleekin, gero ongea Euskal Herritar estatu batu hartuekin, bale? Eta orain gaude hau izango da gehiago sortzaile bueno, plaza. Sortza horia, bari. Bai, gustatzen da gubeti ezakit norbaitek ikusizun, baina orain dela urte bat egin genuen antzeko ekimen bat eta baitaren genuen antzeko perfil bat, ez? Horrela gustatzen zaigu sortzaileei pues ahotsa ematea eta guztiari. Eta orduan pues ba pixka bat hortaz hitz egiteko. Bai, eskertzen da. Azkenean garrantzitsua da, ez? Gure artean ere disiplina edo formatu ezberdinetan euskeraz sortzen gabiltzanok gure artean babestea eta aukera ematea ba ikustarazteko eta gora joateko, ez? Eta bueno, pixkat hasteko agian zuen buruak, bueno, nago ikusten horrela pantailan hemen zaituzte dalako, baina kamara daukat hemen, hasi que begiratuko dut horruntza. Piskat, lehen bestei galdetu diegun, egin diegun lehenengo galdera izan da, zuen buruak aurkeztea. Ze guk zuen buruak aurkeztu baino be izaten da norbera bere burua aurkeztea. Orduan, hori, aurrera, nahi baldin baduzu itxaso edo latz, nahi duzuen moduan hasi. Venga, ba. Bueno, ba, ni Itxaso Peia Ruiz naiz, algortarra, bizkaitarra. Eta, bueno, ikastolan ikasi nuen euskaraz, baino gurasoek euskararekiko jarrera oso ona zeukaten, eta horri esker, ba, euskaldundu gintuzten, hiru nebarrebok. Hiru nebarre bagara, hirurok bertsolariak, hirurok kulturaren munduan beratutakoak. Bai literaturan, antzerkian, dantzan, edo batez ere bertsolaritzan. Eta bueno, ba, gaur egun antzerki lanetan banabil, eta gero ekoizle edo kultura, ekoizle edo kulturgile, edo bueno, ez dakite kontzeptu zehatza zein izango den, ea Mariela moldatu daiteken horrekin. Baino, pixkatori izango litzateke, ba, euskara eta kultura sustatzen, ba, berdintasunetik, kulturatik, euskaratik, pixkatori izango litzateke ideia. Eta aipatu behar dut, Olatzek eta biok, elkar ezagutzen dugula, eta Olatze izan dela, izan zen, bueno, ba, nire zuzendaria, egin duen antzeslan guaienetako batean, aktore lanak zuzendu zizkigun berak, eta ba, eukin eta Daviden kasuan bezala gure artean ere, ba, behitu badago lotura politua. Jo, Ba, ze guai, porque guztitza leatoria izan da. O sea, bai, bai. Ez da, esan nahi, ez da bilatua izan
ba, kontaktua zeukan jendea eta guzti hori, ze guai. Horrelako gauzak politiek dira. Bai. Eta gainera orain, orain, ba, nidakit gehiago itxasorena, orain dabilela edo jabukatu, orain jabukatu kostun, supongo, sortze prozesuan, ez? Bai, bueno, justo orain, bueno, sortze prozesuan beti, osea, ez dakite bueno, bai, amaitzea posible. Esan nahi nun, emakumeak ekin, horrekin, bai, ez, estrenatua. Hori da, bai, azaroa maieran estrenatu genuen, getxon, musike barrin, aurrekoan abadinon egon ginen, eta bueno, ba, orain asmoa bada urrengo urtean zehar herri-herri biltzea, eta hori da, ba, emakume sortzaileen McDonaldizazioari buruzko satira musikal batekin ausartu gara, eta horreten gabiltza orain. Ze guai, ze guai. Mm-hmm. Eta olatz, zu, eske barkatu. Zu zerbait, zertan zabiltza, porque eske zeitut, oza, mori. Ez nauzu ezagutzen. Hori. Esan lasai. Itxasoria ez dut ezagutzen, baina referentzia minimo bat baukat, baina zure zakat, barkatu nazu. Bai. Ni antzerki garaikidean egiten dut lan, gehien bat antzerki dokumentua lantzen dut, nire sorkuntza propioa denean, beraz benetazko istorioekin egiten dut lan, eta gehienetan nire nortasunarekin zerikusia duten istorioekin ero nire interesekin. Memoria historikoa, rock radikoal baskoa izan da azken lana, orain diasporaren inguruko lan bat jorratzen nabil, eta bueno, ba horretan, bai, antzerki ekoizpenetan, zuzendari eta antzerki gile moduan, bai. Eta jo, ikusita gauden kontestuan, garatu dezakezu pixka bat gehiago orain diasporaren inguruan egiten ari zaren lan hori? Bai. Ba, pixka zertaz doan. Bai, sinopsia. Bai, bueno, bai. Iaz, Etxepar Institutoa eta California State University of Bakersfield-eri esker, eta, bueno, are gehiago, ba, euren irakaslei esker, ez da Steven eta Ikerreri esker, aukera izan nuen bertara joatea, eta Euskal, bertoko Bakersfield-eko Euskal Diaspora ezagutzeko, bagaratu egin nahi nuen antzeslan honen inguruan. Antzeslana euskaraz eta ingelesez egitea nahi nuen, edo egingo dut, eta orduan lehenen fasean nago borradore bat egin nuen, zirriborro bat, eta orain ba bilatu behar dut momentua hori garatzeko, eta nire intentzioa da Euskal Herritik kanpo egitea, eta bueno, ba, migratu egin duten pertsona horien inguruan berba egitea, euskaldunen inguruan, euskal diasporaren inguruan, baina bueno, migrazio guztien edo askoren islada direnak. Jo, ez da interesgarria, ez? Bereziki, non kokatzeko ikuspegia, ez? Azkenean Euskal Herriaz, Euskal Herria izango da, ez? Oso hortikan orokorrean dagoen gai zentrala. Baina, ze ikuspegi ez berdinetatik, ez? Ze gainera, gau, zu Euskal Herritarra zara, Euskal Herrian bizi zara, eta jartzea besteen, ez? Paperean azalean, ez? Antzezlana idazterako orduan. Wow, kriston ariketa. Bueno, kontutan hartu behar da antzerki garaikidea dela, testigantzekin egiten dodala lan, eta antzerki dokumentua denez, ni beti egon behar dut historio horrekin lotuta, edo beraz nire ikuspuntua da. Osea, ezin dut pertsona guztiei hitza emon, ez da antzerki klasikoa non pertsonaiak dauden, elkarrizk dialogoak dauden, eta bar, beraz forma oso ezberdina da. Forma izango da egaztien inguruko, ez dakit nola esan, sola saldia edo horrelako speech bat. Ondo ulertu bali maet, zu bakarrik zea egiten duen hori, osea, zu bakarrik zea. Eta niokat galdera bat pixka totxo dana, baina aldi berean bakoitzari emate duela bere movida botatzeko. Ta da, zuek sortzerako momentuan, badago zerbait bultzatzen zaituena sortzera? Osa, badago zerbait esaten dizuena
nik sort, ez dakit, zerbait eukitza, adibidez, nik realizazio ikasi nun, nahi nun lako kontatu historia bat, eta nahi nun barruan neukan zerbait, eta nahi nitun ezagutza teknikoak hori kontatzeko, porque nik hori kontatu nahi nun. Zuek sortzerako momentuan, zer da, aizeak nondik bialtzei zuen, edo daukazu zerbait, bueno, barkatu estresa. Edo daukazu barruan zerbait bat de hau nahiet kontatu eta hemendik nahiet ikusi mundua, ez? Hola, pixka bat. Asi, hola, etzen nahi baduzu, oraingoan. Vale. Bai, claro, bai, bultzada hori dago. Nire kasuan nire interes pertsonala da. Hori nire sormen propioetan, ze beste batzutan lan egiten dut, ba, beste konpainentzat edo instituzioentzat, ta gaia badator edo testua badator horrekin, ez, ta beste mota bateko lana da. Baina nire kabuz lan egiten dudanean bultzada bat dago, interes super pertsonala, eta ba, egiteko behar hori, militantzia bat da, baita kultura ez da, ta hori. Eziketa, ariketa bat ere bada. Beraz, bai, niretzat oso lan pasionala da. Eta gainera, oza, horrekin nahiko txapa naiz. Hor, banabil igual urte bete, movida batekin buruan, plastikoa, ekologismoa, eta horrela ateratzen dut. Eta itxasori antzeko parecido gertatuko zaiesta. Identifikatu sentitzen naiz zure ikuskera horrekin egia esan barret. Bai, nire kasuan oso antzekoa, osea, oso pasionala naiz ere bai, eta sormena bada txikitatik daukadan zehozer, ba, eskerrak nire ama oso tardona zen, eta oso berandu etortzen zen nire bilalekuetara, eta orduan horra zen nintzen gauzak asmatzen, ez, esaten da sormena askotan, badatorrela asperduratik edo, eta nik ezin dute bitatu, osea, nire bil sortzen demora guztian gustatzen zaidana, eta zaidana gustatzen, baino ateratzen da, gero egia da, ba, urteek, eta eskarmentuak, eta enekok esan duen bezala, ba, ikasteak, edo behar bada sakontzeak, ekartzen dizula aukeratu alizatea, ez, nondik eta nora, nola, baina nire abebai da berezkoa totalmente, da, ez dakit, ez da bilatu behar, eta batzutan inkluso esaten dut, zertarako hainbeste sortu, ez, ba, nahiko nuke egon, hortxe, ez, gantxori malo baten moduan batzutan, eta, ara, pues, miramala horizonte, esaten dena, baina ez, berezkoa da, eta badator, eta da, ba, hori, ba, hemen elkartu gara nik uste dut lau perfil oso antzeko, ez? Ez berrintasunen antzeko, bai, ados. Eta nik badut kuriositatea. Adibidez, Olatz, zuk aipatu duzu aurreko urtean Bakersfielden egon zinela, ez, ba, zure azkeneko lan hau garatu dokumentatze aldera, zuek, zuen sortze edo sorkuntza lanak aurkeztu dituzue edo antzez lan baten kasuan antzeztu duzu Euskal Herritik kanpo, bertxotan ibili zarete Euskal Herritik kanpo. Eta nolakoa izan da, ala izatekotan, izan duzuen harrera? Bai, bueno, nire kasuan Espainian, adibidez. Mm-hmm. Eta lanon, bueno, eta bai, eta beste batzutan ere ibili naiz. Ez nire produkzio propioarekin, ekoizpen propioarekin, baina beste lanetan bai, Europan. Ez asko, eh? Baina Espainian bai. Rock Radical Baskoaren antzeslan adibidez, Galizian egin dugu, osarrera onarekin, eta estatu batuetan, esan dudan esperientzia bakarra, sortzaile moduan, bai, bertan izan zen Bakersfielden. Bertan egin zuten Euskal Simposio baten inguruan, eta izan zen lan oso zumea, ba, hilabete baten egin nuen zirriborro hori adibide moduan pieza bat baino. Eta, agian ez, eh? Baina, eukiezue, ulertuta, ez? Zuen sorkuntza, sormena, zerbait, komprometitua bezala, komprometitua zuzertan kausa batekin, zenitek ez duekin. Sentitu ez zue noizbait mugaren ba, oza, mugak, oztopoak, horrelako gauzak sentitu dituzue, fluitu ez zue, nola kudatu ez zue hori. Azkenean ez, oso gauza propioak egiten, edo oso, ez, barrura irizten zezkizun gauzak, oztopoak agian kudeatza komplikatuagoa da, ez edo?
Bai, hor, bueno, nire kasuan lehengo galdera berreskuratuz, egia da sorte handia izan dudala eta Kubara joan nintzen bertxoetan. Eta, bueno, ba Mexikoko eta Kolombiako eta beste munduko hainbat lekutako improvisatzaileekin batera egon ginen bertxoetan. Eta, bueno, gauza maravilloso bat. Izan zen urtero egiten dena, gutxi gora bera, horrek izan ziren jornadas americanas de improvisadores o berseadores jóvenes. Gara joan nintzen nire, Leonen ere, Espainian ere ibilita nago, Leonen bertan ere bertxotan egitu ginen, Liverpoolen ere egonda nago, Ira Ortigosa da bertako irakaslea, eta antxe egon nintzen berarekin, bertxolari pelikula ikusi genuen, sola salditxo bat egin genuen, orduan, bueno, niri saltxa hau asko gustatzen zait, eta botatzen dut, baten batek gonbidatu nahi banau, interrekambio bat egiteko presto. Gino, gino, bazo, eta gero mugari dagokien, bueno, muga asko, ez? Ez dakit nire kasuan, bertsolaritzaren kasuan, ba, muga bat, algortarra izatea, euskaldun berria izatea, ez izatea, beste muga bat, emakume bat izatea, irikoa izatea, o, bueno, ez dakit, mugak asko, baina lehen esan bezala, adinak, eskarmentuak eta ikasketak, ematen dizu aukera demorarekin konturatzeko, ba, nola egiten gauzak eta zelan egin behar den. Gaur eguneren hiri gertatzen zait oholtzatik bajatu eta esaten dut, baina ken me manda, ez? Osea, ze momentutan zergatik. Baina lehen esaten genuen bezala gero, ba, pasioa, ez? Eta bai. Zu hori. Lehen inglesez esan dut, eta probablemente ez da ulertu. Ordu, norain esango, eta Mariela kituliko du. Asko, espero eterretxe izatea Mariela. Lehen esaten nun, egon nintzela mobiatean flipatu ziana, eta izan zen nazioarteko improvisatzaileen jardunaldi batzuk nintzela Donostin kapitalitate kulturalaren mobia horretan. Eta izan zen flipantea. Izan zen flipantea. Osa, nire mierda horiek usten zaizkit pila. 2003an egin zuten bat usted Bilbon izan zala, eta ni hor nintzen, ez nintzen txikian, berdat, baina ez nintzen iritsi. Euskaldunan, nio nintzen. Eta ni nintzen jun, eta ikusi nituen bideoak eta horrela, eta zen, jo, eko guapo, seke, tal. Eta oain, Donostin egon zanean, nik zen, nik horre jun behar dut, pero 100%. Eta izan zen, esperientzia super flipante bat. Izan zen, super, gozaten un pila bat. Eta neri esperientziari de hecho, momentu zen, neri adibidez, ni ez naiz bertxolaria, ni naiz zalea, eta frustratua baitare, baina ez naiz bertxolaria. Baina gustatzen zait, beti gustatu zait hori, asko baino, kontua da, nik eukinun gatazko bat, eta bira, hemen agien gai bat plantatuko bat, nire esperientziatik tiraka, eta nik eukin un gatazka bat euskal identitatearekin. Zer nien nintzen sentitzen, identifikatua euskal, ni euskalduna nintzen, bale? Baina euskalduna guztien zitzaizkien gauza, nire zitzaizkien guztatzen. Orduan nik esan, ni euskalduna naiz, edo ez naiz euskalduna, oste kristo naiz. Eta jardunaldi internazional hoiek, hoiekin flipatu nun, porque eske bertxolaritzaia ezan, euskaldunek bakarrik egiten zuten zerbait. Bertsolaritza zen, Kubako pao batek egiten zuen zerbait, bertsolaritza zen, mexikar batek egiten zuna, bertsolaritza zen, munduarekin konektatzen gintun traizio bat. Vale? Eta hor, esan, ala que guapo, nik hau nahi dut esploratu pila bat. Oain flipatzen jate pila bat, Murtziako improvisatzaileek. Osea, por favor, que fantasia. Benetan. Osea, batzuk pixkat zurbiak dira esate dituzten gauzetan, baina eskike, fantasia, benetan, da super salvaje horrela gitar, bueno, berdin no. Eta flipatzen dit pila bat horrek. Eta orduan, jo, pene ematen dit baitare, agian, zuek eukidezue, eta hortikan zei joan galdera, zuek eukidezue zuen identitate gatazkak eukidituzu. Ez da bai da horiek, de desenkajeak, nola, hori nola, Nik ez dut identitate edo nortasun gatazkarik izan. Ez dakit ondo nola azaldu. Ni euskalduna izan naiteke edo euskaraz egin dezaket berba Bilbon bizi, bueno, baina bai. Identitate gatazka baino esaten nun orokorrean, izan daiteke euskaldu, nik euskaldun izatearekin, baina zuk agian ez dakit. Azukra gustatzerekin, osea me da igual. Baina identitate gatazkak eukitzaren inguruan orokorrean.
esaten nuen. Bueno, ezinbestekoa da dualtasun hori izatea, ezta? Osea, bai, feministak gara, nora arte, antikapitalista gara, nora arte, ez? Osea, zaila da hor egotea. Niretzat erabakirik errezena da lasaitzea. Ez dakit. Gauzak argi ditut eta lasaitzea izan da beti niretzat errezena edo arlo hortan behintzat oso exigentean, irekiko oso exigentea ez izatea. Errezen ez dakit da, baina oso guapoa da. Osea, gai izatea, ez? Esateko lasaitzea, joe, guapo, elegante. Claro, nire kasuan lasaitasun horretara iritsi arte edo lan, oza, iritsi berritan nago, orain 35 urte bete berri dauzkat, eta esan genezake 33 urterekin jarri dudala nire burua nahi nuen lekuan, eta bueno, identitateari lotutako gatazkak izan dira, bueno, azteko eta adibide bat jartzearen txikitan, euskalduna izan nahi bazenuen, ba, bertso txapelketara joan behar bazenuen, eta takoiak jantzi nahi bazen iduen, hor arazo bat zegoen. Identitate, ez, euskalduna bertsolariatako hiekin, oraindik ezen existitzen. Orduan ezin zen, ez? Edo euskalduna izan eta nik Lluvia de Estrellas programara joan nahi nuen, Bertin Osbornek aurkezten zuen programa superkutre bat, baina nik txikitan horra joan nahi nuen, Ate Magiko bat zegoen, eta Marisolez jantzita agertu nahi nuen, nik tombola kantatzen. Nik amari, tipo, dutxera juterakoan, eta askotan egiten diot horrela, Lluvia de Estrellasen eta horrela egiten zutelako, eta kea agertzen zen, eta horrela egiten diot horregatik, osea, klaramente. Hori da, tanik, ba, bueno, lakotara joan nahi nuen, baina ezin zen, ez, euskalduna nintzelako, eta nola baitzen, como, joder, osea, euskalduna izateak badauka olako ekipaje, o txikita meintzatu lertzen ez duzuna, ez, gero ja, ba, bueno, euskara okea etorri zen, eta gero beste egin bat aukera etorri ziren euskaraz ere bai, guazen bera, eta... Baina, bueno, egia da, arazo handiak edo makillatu nahi nuen, baina hori ez etorren bat, ba, euskal abertzaletasunarekin, edo, bueno, ba, euskalo, ez, eta gero, ba, olatzek esan duena, ba, gero ja ikasten dugu, gorputzarekin gauza bera, ez, emakume baten gorputza, hasieran uste dugu modu batekoa izan behar dela, eta gero ikasten duzu hainbeste, ez, kaka guzti horri buruz, baina... Baina, bueno, urte asko irauten du nera bezaroak eta hori dena, eta arduan horrek bai gatazka dezente. Bai. Baina, nire... borroka egin dugu eta gaur egunera iritsi gara, ba, olatze bezalako erreferentei eskerrere bai, ez? Nortzuk bide bat zabaltzen. Nire kasuan politikak eta antzerkiak asko lagundu nau, txikitatik. Zegoai, zegoai. Bai, zabaltzen edo nire lukua topatzen edo behintzat ni eroso goten nirekiko. Eta adibidez, aipatu duzuen horrekin ez, nola zen normalean, ere nazioartean, kasu honetan adibidez estatu batuetan, lehen izan ditugun ikasleekin ikusita, eta zuen aurretik ere da bizegon dela, atera dena da, pixkat, nola ze bukolizatua dagoen, Euskal Herria, eta nik uste dut ere egiten duela nahiko match, ere ba, itxasok aipatu duenarekin de zezurrunak izan garen eta izaten garen oraindikan, ez, euskararekin lotutako gauzekin, eta pixka bat aipatzearen ez, nola hor dagoen arazo edo gatazka nagusia hemen, guk duguna Euskal Herrian euskararekin iruditzen zait dela aisialdiar euskara aisialdian erabiltzea eta aisialdia euskaraz bizitzearekin ze dago hain estandarizatua, akademizatua, ez iruditzen zait horrek ere laguntzen duela nazioartean horrela izatea como hizkuntz zaharrenetarikoa basaja ola mia. Nikor, eta justo itxasok esan duenetik antiratu behar nun, bai irutzen zait, dagola Iruñek esaten duenetik, baino baita ere irutzen zait, eta irutzen zait hau, gai interesgarria dela gonbiatu entzako, dagola baita ere askotan kontatuak izan gehala kanpotik. Kontatuak izan gehala beste batek, beste haundiago batek eukitula baliabide gehiago gu kontatzeko, gu imaginatzeko. Eta horrek egin dula kasu askotan euskaldun izateari euskarak entzen bai dozu, identitatea beste nun baiten topatu behar dezu. Ta nun topatzen dezu, pues, Bilboko azentu tontoan. Porque, bueno, ni ez naiz Bilbokoa, baina ez dut uste azentu hori benetan existitzen danik.
Horreta, baia semanita izan zen aberrazio bat zentu horretan. Osa, txikiteoa eta eupesatea. Claro, horri gehitzen balin baio zu hizkuntza, komplexutasuna biderkatzen duzu pila bat. Porque hizkuntza batean bizi zaitezke oso modu ezberdinetan. Eta iruditzen zait, hori izan dela askotan, bukolizazio horren arrazoietako bat izan dela, hizkuntza gabe. Sortu dan identitate bat dala edo hizkuntza gabe planteatu dan zerbait dala. Eta klar, hizkuntza gabe beste nunbaitetik hartu behar duzu. Baina hizkuntzak ematen dio komplexutasun pila bat, porque zuk hizkuntza batean egin dezakezu edo zer. Egon zaitezke Twitchen, egon zaitezke harri jasotzen, eta egon zaitezke ezakit. Horia nire puntua. Habian ez alterados. Nire esperientzian, Bakersfielden adibidez, claro, folklore horren edo, bueno, nola eurek bizi duten folkloretik eta ez kulturatik edo ez behintzat kultura garaikidetik, ez dator hizkuntzatik, ze jende asko hitz egiten du euskaraz bertan, osea, bigarren eta hirugarren belaunaldietan. Osea, eta hori pasa bat da. Ez dakit zein den puntua, ez dut ulertzen, oraindik ez dut ulertzen, eta niretzat flipantea izan zen, gainera itxasoren nanairekin, nebarekin egon nintzen bertan, eta oraindik ez dut ulertzen nola transmisio hori Euskal Herritik bertara, zera esken finean, komunitatea berdina da, edo, bueno, edo guztio gara euskaldunak, naiz eta idiosinkrasia ezberdinetan bizi, ez dakit klabea zein den, baina fenomeno bat da, niretzat. Osea, ikasteko, bueno, pila bat jende ikasi egin du edo horretaz egin du berba, ez? Baina, bai, ikertzeko dagoen fenomeno bat. Igual ez dut asko erantzu, baina ezken niri eretzun ditzen nau. Bai, bai, bai. Gaiak. Bai, niretzat ere hizkuntzarenaz, adibidez nire kasuan, ba, Kubara joan nintzenean edo Liverpoolera joan nintzenean bertxotara, han azkenean, claro, gainerako improvisatzaile guztiek, ba, musika instrumentuak dauzkate edo berezi bat, edo bertxonariak, agertzen gara hor, estena toki aurrean, gure arropa normalekin, eskuak atzean eta bakoitza bere ahotsarekin kantatzen, ez? Tarduan egia da, askotan aipatu izan didatela, jo, ba, hizkuntzak badaukala, ez? Kanpora joan naizen guztietan, ba, hizkuntza, sonoritatea, edo ez dakit zer, ez? Zera mitologiko horrek guztiak ez dakien norbaiti arreta ditu dio, hizkuntzak berez. Baina gero egia da, ba, bueno, sortuta dagoela epika bat, terriblea. Kasuan egia da, asko lagundu zidala, bueno, nik ere behinkin nuen garai bat, euskara zen nuena hitz egiten, edo nuena hitz egin, naiz, zen guaiena. Eta kasu horretan, deskubritu nuen Euskal Herriaren historia. Historia bat bazegoela horratzean, hizkuntzak eta herriak bazituela, bazeukala historio bat, ez zela orain dela un urteko Sabino Aranak asmatutako gauza bat, ez? Orduan horrek ere asko engantzatu ninduen nire kasuan. Eta adibidez hor, agian gakoa egon daiteke ere gurera eta etorrita, zer den euskal kultura, ez? Ze horrekin ere... Osa, oraindik orain, nik uste dut egiteke dagoen eztabaida bat dela, inork ez duela jarri nahi, plan, hor, baina nik ez dakit egiteke edo egin ez dute da hon, eh? Bai, ez dakit. Nik uste dut erabaki bat hartu behar dela, da, euskal kultura zer da, euskaraz sortzen den kultura edo ez? Nik ez daukatera baki sendorik hartuta, baina printzibioz nire posizionamendua da, ba, euskaraz. Sortzen dena da euskal kultura. Euskararik ez dakien algortar batek sortzen duena da euskal kultura, ba, probablemente bai, baina ez era berean, orduan, ba, ez dakit horre etiketak beti ez. Bai. Zaila da, bat bai batez esatea edo ez, como bai. Erabaki hori hartza, baino neri bai irutzen zait, euskara dela zentroa, eta baino bai adibidez, pues, neri gusten zaizkit asko debate horiek, bueno,
pixka mamarratxoa naiz, eta Euskaraldian, egintzen, Euskaraldian jarri zuten, ez dakit, korrikaren abestia, horrelako zerbait zen, korrikaren abesti bat, ontzan polemikoa zela, de irakasle pila bat, de eske hau ezin da antzatu, no seke, hau ezin da klasean landu, esaten zuten. Eta zeuden irakasle batzuk, ume batzukin, ume batzukin kantatzen, eta antzatzen hori, eta jarri nun abegira, ba, landu daiteke. super kemao, bai. Porque, eske, joder, iruditzen zait, nik askotan esateten gauza bat da, agian ez daubetea ados, honekin, baina neri asko gustatzen zait esatea, eta el reggaeton es el nuevo punk. Hori da, nire esaldi favorita. Eta, iruditzen zait, adibidez, Euskal Herrian gaur egun, asidiala jende pila bat, musikarekin esperimentatzen, bueno, sí, la oin pila bat ez denbora dara mateia. Musikarekin esperimentatzen, baino pues historikoki Euskal Herriarekin asoziatu ez dian doinuetan eta iruditzen zait superguapoa. Eta iruditzen zait superguaia bakoitzak euskara eramatea bere espaziora. Eta hori da niretzak, osea, esan nahi ez praktika itxiak. Osa, ez praktika itxiak, hori da ideia zentrala, ez praktika itxiak. Baina bai hizkuntzarekin lotuak egotea hori da niretzako euskal kultura. Klaramente. Ja, ba, niak direz gazteleraz sortzen dudala eta euskaraz, niretzat euskal kultura egiten ari naiz beti. Ez dakitzen, nire esperientziak berdinak dira, ez da? Leku bateri lotuta, kultura bateri lotuta, ingurune bateri lotuta, ez dakit, mendietara lotuta. Orduan niretzat, bueno, ni ere zalantza daukat, ez dut sekula horretan pentsatu egia esan. Zuek orain aipatu arte, baina... Nik hor gauza bat askotan esaten dut, eta ni naiz herri erdaldun batekoa, eta nire gurasoak di euskaldun berriak, baina nire familian gaztelera izan da hizkuntza, osea, ez, como nire familia zentzu handian, gaztelera izan da hizkuntza, eta beti esaten duten gauza da, gustatzen zaitelako esatea, erdaldun elebakar burugorrei esker naiztela ni euskalduna. Eta hori hola da. Osea, hori hola da, eta Euskal Herrian jende asko da hola. Jende asko da, guraso ez euskaldunek, euskaldundua. Inguru ez euskaldunak esfortzua egin, eta bera euskeraz hazi ahal izan dana, eta bar. Eta hori errealitate bada, eta horrek probablemente komplejizatzen du pila bat egoera. Zentzuk, ikusten duzu, jende horrek esfortzua egin dula, eta zuk esan duzu, joder, eske jende honen gatik naiz ni euskalduna, orduan, ez? Da, horrek problematizatzen du pila bat, eta superinteresgarria da, hori. Baino, niri kostatzen zait, euskararik ez dagonean, esatea, baino, ulertzen dut komplejidadea, eh? Osa, esan nahi dut. Da, pixka bat... Ez da, eskailera baten modukoa, ez? Azkenean guk bebai gure etxean, ba, gurasoak ez dire izan euskaldunak, baina euskararen aldeko jarrera handia izan dute, eta horre adibidez Getxon, euskaraldian hiru pertsonaia daude. Ohikoan euskaraldian bi pertsonaia daude, ez? Euskaraz hitz egiten duena eta euskara ulertzen duena. Baina Getxon badago... Ahobizi eta belarri prestezen. Ahobizi, hori da, ahobizi, ba, txapa bat jartzen duzu, eta edonork badaki euskaraz hitz egiteko gai zarela eta gogoa duzula, belarri presten txapa badaukazu, jente guztiak badaki entzuteko eta ulertzeko gai zarela, baina Getxoko kasuan badago txapa bat gehiago, eta da irribizi. Eta da, euskaraz ez dakiten, baina euskararekiko jarrera ona daukaten pertsona ezinbesteko horiek. Ze kontrako jarrera daukatenak, hainbestekoak dira, orduan, nik beti aldarrikatzen dut, jo, ba, Getxon existitzen den irribizi hori Euskal Herri osora zabaldu beharko genukela, ez? Hain zuzen ere neko zuk esan duzuna. Jente horri esker, ze irribiziri esker, gauden gu hemen, ikastolak sortu zituzten, zenbat militantzia egin izan den, gaur egun ere, jar bada, ez dena izan, ez da errekonozitua, ez? Orain daudela hainbeste polemika debidez eskola publikoa, eskola pribatua, jo, ba, jenteak askotan, behar bada, ez daki, zelako
ba, olatzek lantzen duena, ez? Zelako memoria galtzen dugu askotan, ez? Horregatik hain garrantzitsua da, ba, kultura eta hain zuzen ere bere lan, eta gero olatzuk aipatzen zenuen, jo, nik gaztelera eta euskara sortzen dut, gero, igual planteamentua izango litzateke, gero, zuk badakizu euskaraz eta zuk badakizu euskal kulturaren egoeraz, edo baino demagun zure auzokideak eta ez dakiela euskaraz, baita ez dela euskaltzalea, eta euskal kulturzalea ez da ere, horrek ere sortzen duela, ez, karo, oso leku ditu batetik idaztea izarete. Bere backgrounda da super ezberdina noski. Orduan egia da zaila dela definitzea. Bai, guztiz. Zen iretzako argita garbi, zuk sortzen duzun hori, sortzaile bezala ezagutzen zaitu dan eskero, izan edo zein hizkuntzatan mutua bada ere, ba, euskal kultura izango da. Ez dakit baloreen gatik edo, duama, bueno, hausatxo egiek. Badago orain dikan, non hausen hartu, eta lehen Davidekin esan dugun bezala, hori utzi beharko dugu, bigarren parterako. TikTokeko bideo bat izango badit bezala, ez dakitzeo zer gehitu nahi duzuen. Bueno, eskerrak emotea. Bai, eskerrik asko, thank you very much. Lauro, uste dut oso gustora joango ginatekela itsasoan bestaldera zuzeneko bat egitera bebai, eta bestela Twitchetik bebai nahi duzuenean, ba, prest. Bai, eta thank you, Mariela. Oh, hola, Mariela, mi esker, kriston lana. Bai, bai. Eskerrik asko nire aldetik ere zuei. Batzutan kostatu izan zait gaur egia esan egotea, porque arazoko egon dia, baino oso gustora egon naiz, eta oso esperientzia polita izan da, eta hori oso eskertua, eta horrelako ni egia esan horrelako espazioak egoteaz oso pozik. Bai, klaser bat da. Bai, eskerrik asko zuei, zuen ekimenagatik eta esandakoa nahi duzuen arte, eta pantailan bestaldera daudenea, ba, musutxu bat. Hori da. Batzaldeo nahi izan dezatela. Hori da. Ba, musio handi bat zuei, besarka handi bat ere Atlantikoaz beste aldean dauden edo zaudeten guztiei. Mil esker ere Iker eta Maitan eriez, ba, espazio hau sortzeagatik, nolabait, ere eurak dira. Bueno, ibilidiana koordinatzen, ibilidia hori da. Tripetan ez, pixka bat. Hau bai. Gertaz edin. Atzeko lan hori askotan ez dena ikusten, baina batzea ere merezi duela. Eta, bueno, Latz eta Itxaso, placer bat izan da, zoek hemen izatea. Berdin. Eta bigarren parte batetarako, ea? Akaso datorren ikasturtean, edo datorren urtean, hobeto esan da. Eta horixe, nik uste dut eneko hemen utziko dugulaia zuzenekoa, agian ere eskerrak ematea txatean ibili diren guztiei, gure English-pit-Englisharekin peintzat nirearekin pazientzia handia izan dutenekin, madre mia. Eta ona etorri zareten guztiei ere eskerrak ematea. Horia. Vale, ba, ondo izan, eta aurrengo arte. Aio! Agur! Juhu!